Batez ere, salatu nahi duguna da gu baztertuta sentitzen garela Nafarroko gobernuak baztertzen gaituela. Peajeak, badakizue, Gipuzkoan ja jarrita daude, Bizkaian bai. Hemen orain ibiltzen ari diren kamioiak errepideetan barne garraioa dela, edo kanpoko garraioa baldin bada, kanpoko garraio hori hemen dabil han peajeak daudelako. Orduan, peajeak hemen jartzen baldin badaira, segun ze tarifetan jartzen den, garraio hori hemendik joango da edo ez da joango. Orduan, beste formula bat bilatu behar dute errepideak finantzatzeko. Hemen fiskalitatea, Ukrainiako gerra 2022an hasi zenean, Kabeko diputazioek egin zutena zen, gorakada handia izan zenez gasolioaren prezioa, egin zutela beste modu bat konpentsatzeko zergen bidez. Zergen batez ere IRPF-ren bidez. Hemen aldiz ez dute hori egin, eta egin dutena da desberdintasun hori gero eta handiagoa egin. Hemendik aurrera erantzunik ez baldin badago, mobilizazioak egingo direla, hilabete honetan. Ez badago erantzunik gobernutik garraio sektoreak eskatzen duen erantzuna, baztertuta jarraitzeko mobilizazioak egin behar dira.